Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurko gonbidatuak Patxi Urrutia gure ohiko kolaboratzailea eta Leizeak taldeko Sibon eta Ainoa izango dira. Orain, has gaitezen saioarekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak guraso elkarteek hezkuntzari geletara itzultzean COVID kasuak izanez gero kontziliazioa errazteko eskatzen diotela dio. Argazkiaren bidez aldiz, ordutegia eta tabakoa murriztearen inguruko kexak nabarmentzen ditu. Horretaz gain, Martin Villa Frankista eta Alfonso Guerra emerituaren aldeko manifestuaren buru direla jakinarazten du. Gai aldatuz, langabezia Iruñean, Piriniotan, Sakanan eta Larraunen gehiago handitu dela ere jasotzen du azalean. Bestalde, Alfaron trafiko istripu batean tuterako bizilagun bat hil dela aipatzen du. Eta azkenik, futbol liga irailaren 12an hasi nahi dela nabarmentzen du, baina ez talde guztiek batera. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroako ostalaritzak bere inpotentzia erakusten du koronavirusaren murrizketa berrien aurrean. Argazkian aldiz, zikirorik gabe ere, turistak zugarra murdin ageri dira. Horretaz gain, 39 urteko Tudelano bat Alfaron istripu hil dela jakinarazten du. Bestalde, enpresaburuak, zuzendariak eta sindikatuak telelanaren alde daudela ere azpimarratzen du egunkari honek. Gaia aldatuz, kulturan, liburuaren azoka irailaren 25ean Iruñera itzuliko dela nabarmentzen du. Eta azkenik, kiroletan murriztapenak dituzten entrenamenduetaz mintzatzen da. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak, egoitzek eta ospitaleetako sarrerek arriskuak adierazten dituztela dio. Argazkiaren bidez, Ipar Euskal Herriak 2019ko turista datuak berdintzen dituela jakinarazten du. Bestalde, lakoak haur eta lehen hezkuntzan talde egonkorrak proposatzen dituela aipatzen du Garak azalean. Eta Maritxu Blantzakorekin ere mintzatzen da, iparraldeko birusaren egoeraz. Horretaz gain, Zaldibarko eremu berean beste langilaren bila dabiltzala azpimarratzen du. Eta bukatzeko, Merkona Puig Antiki Salvadorren arrebari tarte bat eskaintzen dio gaurko azalean. Berriara joan gaitezen. Titularrak Jaurlaritzak 10 lagun baino gehiagoko bilkurak debekatu dituela dio. Argazkian, Donald Trumpen ezusteko buruhaustean nabarmentzen du. Horretaz gain, Libanorako auzitegiak ez dagoela Ahaririren hilketa, Hezbolari eta Siriari leporatzeko frogarik ebatzi duela ere jakinarazten du egunkari honek. Gainera, Zaldibarko zabortegian objektu pertsonal batzuk aurkitu dituztela azpimarratzen du. Bestalde, Asier Polo biolontxelo joleari tarte bat eskaintzen dio gaurko berriak. Eta amaitzeko, Maliko militar talde batek presidentea eta lehen ministroa gatibu hartu dituela jasotzen du komunikabide honek. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusiak guraso elkarteek jantokia edo garraioa bezalako zerbitzuei eusteko irizpideak eskatu dituztela dio. Gainera, komunikabide honek jakinarazten duenez, Labek kontrol handiagoa eskatu du COVID-19aren krisiarengatik egindako aparteko orduen ordainketan. Eta azkenik, bihar kantu eta hitza zikloaren barruan, Tenporak Ezpeleta Jauregiko patioan kontzertua eskainiko duela aipatzen du. Gaurko albisteak ikusiko ditugu jarraian. Iruñean, Ezpeletaren Jauregiko patioa kantu eta hitza zikloko bigarren emanaldiaren agertoki izanen da ostegunean, bihar. Tolosako Tenpora taldeak bere 3. diskoa aurkeztuko du, berriro asman azazu. Uda baino lehen argitaratzekoa zen, baina azkenik iraila amaieran kaleratuko da. Kontzertua 8etan hasiko da, sarrera librea da, iritsitako hurrenkeraren arabera, eta edukiera kontrolatuko da. Sartzeko ateak San Francisco kalean emanaldia hasi baino 45 minutu lehenago irekiko dira. Tenpora 2012an sortu zen Tolosan, eta jada 6 kanta dituen maketa bat eta 2 disko luze argitaratu dituzte. Mundu berria 2014an eta Itzulika 2017an.
Azpimarratzekoak dira, hala taldearen osaera elektrikoa, nola haren musika aberastasuna. Taldekideak honako proiektu eta talde hauetako partaide baitira. Maio Jenart, Benito Lertxundi, Ruper Ordorika, Kantuz Katerba, Umama, Drindotx eta Etinkarnatus Orkestra besteak beste. Estilo eta sentsibilitate horien baturak berezko nortasun berezia eman dio taldeari. Haren musika sailkaezina da, taldea etengabeko bilaketan aritzen baita. Hori bai, bere musikaren funts eta bereizgarritasunari eusten die. Musika adituen hitzetan aldiz kantak pop eta jazzetik jaiotzen dira, eta elektronika zein rock progresiboaren eremuetan sartzen dira. Proposamenaren kalitatea, zuzenekoaren indarra eta abestietan islatzen duten sentikortasuna batetik eta taldearen irmotasuna eta dotorezia bestetik, horra bai ikusentzuleek bai kritikariek gehien nabarmendu dituzten ezaugarriak. Taldearen beste bereizgarrietako bat, egungo literaturarekin zein idazleekin duen harreman estua da. Arkaitz Kanok eta Carlos Linazasorok idatzi dituzte taldearen kantak eta disko berrian Leire Bilbauk parte hartuko du. Azken urteotan hainbat antzoki eta aretotan izan dira. Hala nola, Victoria Eugenia Kluba, Eako Poesia Egunak, Tolosako Leidor eta Topik antzokiak eta Tabakalera. Joan gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenekin. Gaur, bero handia egingo du eta hego-haizea nagusituko da egunaren lehenengo zatian. Temperatura igoaraziko du eta baliorik beroenak 35 gradu ingurukoak izango dira leku gehienetan. Zerua oskarbi egongo da goi hodeiren batekin. Bihar, ostegunean, bero kontuekin jarraituko dugu. Temperatura maksimoak ez dira askorik aldatuko eta 35 gradu inguruko balioak neurtuko dira berriz ere. Kostaldean, goizean, hego-haizea ibili ondoren, brisa sartuko da arratsaldean. Giro eguzkitsua nagusituko da, baina orduek aurrera egin ahala hodeiak ugaritzen joango dira, eta arratsalde gauean zerua estalita gera daiteke, bereziki mendebaldean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Pasa gaitezen gaurko efemerideak ikustera. 1883ko abuztuaren 19an, Coco Chanel moda diseinatzaile frantziarra jaio zen. Horretaz gain, gaurkoa bezalako egun batez, 1856an, Bill Clinton Ameriketako Estatu Batuetako 43. presidentea jaio zen. Gainera, 1980 urtean, Otto Heinrich Frank, alemaniar judua eta Anna Franken aita hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 18 urte, 2002an, Eduardo Txillida, eskultore donostiarra hil zen. Orain hemen gurekin dugu Patxi Urrutia, bera gure ohiko kolaboratzailea da. Kaixo, Patxi. Egur, atxaldeon. Zer moduz? Ongi, zu? Ongi baita ere. Azken molan, bai pasa direla albisteak horrela komentatzeko modukoak, eh? Bai, badire gaina, beren garrantzia duten berri haunitz, o gertakizun haunitz, aipatu nahiko genituzkenak gaurko egun nunten, bertzalete berriz udan badakizu, afer politikoak eta horiek nola baitere mansotu egiten dire, parlamentario eta gobernuak eta denak ere oporrak hartzen dituzte, eta egoera lasaiago bada, baina hurbiltzen ari denez ja iraila, prestatzen hasi beharko dugure, dagoen egoerari aurre egiteko, arazoak hor daude, pilatu egiten dire, gainera koronavirus delako hau torrit denak astindu ditu, bazter guztien hasi ditu,
eta badu beldurra berriz ere urte okupatua eta gogorra izanen dugula, baina, bueno, ikusiko dugu, eta gaurkoari, bueno, hausnarketa txiki bat egingo digo horri. Dola gutxi ez, errege emerituaren iesa ateratzen ez, edo jakin genuen, eta zer pentsatzen duzu horri buruz? Nik ikusi nuen albistea zutaz proiektu nintzen. Bueno, badakizu, erregearen asuntoa, bueno, hemen askotan aipatu dugula eta aztertu dugula ere bai, ez? Baina gauza bat, nik uste dut nagusia izin dena azpimarratzeko da, dela deusetik atratako figura bat, gezurrean sortutakoa, gezurrean hazia eta gezur hutsean bizitua izan dena. Erregearen historia da falsukeri baten historia. Azken finean, gezur eta trampa besterik ez du egin erregeunek. Honen biografia ikusten baldin badugu, ikeragarria da hor ikusi dezakeguna. Begira, lehenbiziko gauza hiltzaile bada, bere anaia garbitu zuen, eta horrekin bakarrik nahiko izango zen, deusez egitu, ez zuten ez da txilotu, ez da galdegatu, ez da epaitu, utzi zuten libre. Franco hil baino lehentxeago, Principios del Movimiento delako horiek sinatu zituen, fascismo hutsaren printzipioa sinatu zituen, denbora pixka geroxeago demokraten nagusi bihurtu zen, dena kreatu zuten prentsak, eskuinak, politiko handiak, eta horrelako ameka gauz egina ditu. Gero, otsailaren 23 estatu golpe bat izan zenean, beti erraten duten hau izan zela salbatzailea, eta erran behar dugu hau izan zela antolatzailea. Hau izan zela antolatzaile nagusia, eta tartean horregon zirela PSOE, PP, horregon zirela buru belarrit estatu golpe hoi, bakarrik militar erosta bat sartu zen tartean, eta joidu zituen plan guziak, baina horrengatik izan zen, ez? Horrekin egina dugu, eta hori esaskita, konstituzioak, hainbertza aipatzen den konstituzionek unek konsagratu egiten du lapurreta, erregearen lapurreta. Zertaz eraten duelakotz, que no es responsable. Etzaiola epaitzen al berak egiten dituen gauzengatik. Eta horrek zerra nahi du, unek lapurtu dezakela kusten ari garen moduan, eta etzaiola deuspasten. Etzaiola deuspasten zerengatik, bueno, bera errege izatearen truke ebatzi dezake nahi duen guzia. Lotsagarria dena da politikoaren jarrera. Zertaz? Zerenta unek lapurtu egin badu, lehenbiziko gauza diruei itzuli egin behar du. Eta guk, guria denez diruei, guk aldarrikatu behar dugu, lehenbiziko momentutik diruei berreskuratu behar dugu, zeren gure beharretarako, estatuko biztanle guzien beharretarako erabili behar da diruei. Ez, usten zaio. Eta tartean, kristoin teoriak antolatzen dituzte, telebistapatzen digula, hemen dagola, bertzailekuen dagola, Suitzako epaileak, hemengo epaileak, la Corina, el Corino, denak hor nahasten, eta bueno, novela rosa bat ere antolatzen. Hemen, lehenbiziko gauza erran behar denak gaiunen eguren, nire ustez, tipo honek, lapurtu du. Lehenbiziko gauza hartu papotek eta diru guzia kendu. Dena kendu. Eta geroztik, ondotik, hasiko gara, gainerako guztiak antolatzen. Baina aspergarria da hemen, PP eta PSOEak izan dituzte beren egoerak, non argia geride agertu den lapurtu dituztela, inbertze diru, beren partidurako, beren antolakuntzarako, beren gauzetarako, eta inoiz ez dute itzuli, eta azkenean luzerak utzi dituzte, antzi arte, eta atzo reportaje bat bazegoen ere garan, urralbururen denbora nola konbidatu zuen erregea. Nafarro osoan erabili zuen, orden ziren San Dios eta Santa Virgen, urralburu eta erregea, eta San Mierda eta San Nada. Hortan gelditu dire bi horiek, ez? Azken finean, hemen erregeak eta buru nagusia lapurra bada, konbidatzen du, gaina kontutan edukiz dirua zenolako erakargarritasuna duen, bihurtzen dire, bera alabalin beda, ondoko guziak ere ikesten dute, eta erraten dute, eta gu zertaz ez. Gara dute, ejemploi da ikaragarria ez. Eta horrelako egoera batean bizi gara. Eta hau, oso fuertea da, oso lotsagabea. Eta politikari guzi eskatu behar zaiena da, utzitzet otakari guziek alde batera, hemen, diru hoi bildu lehendabiziko gauza. Porque urralburu
Uralbururen demoran izan zen beste kasu bat, eta gainera kontuzek azkenean lortu zuen presidente hoia Otano epailearen aurrean jartzea. Izan zen, saldu zuten Safel. Nafar gobernuak hartu zuen Safel, garbitu zuen, eta martxan zijoari berriz saldu zuen. Eta saldu zuen, eta hori izan zen, €1.000.000 komisioa kobratu zuen. Eta tartean, horrengatik, dimititu behar izan zuen, Javier Otano presidentziatik berare tartean egon azalako. Bueno, dirui egon zen 3-4 egunez, Donibane Loitzuneko banko batean, antxe hile, eta orduen, hartu biharrean, Nafar gobernuak berea zenez, utzi zuten eta desakratu egin zen. Nor kendu zuen? Javier Otano. Ez omen zen beretako, berdin zait. Erran dut, ni ebasketa golpe batean harpatzen banaute, ni ere barnera, noa. Nahiz eta ni dirua gero erabili edo ez erabili, ez? Pues eske gaude, ohitura batean non lapurreta ofiziala den eta gainera ondikusia dagoen. Bertza kasu bat, Nafarroan, Delburgok Bartzenasen dirua hartu eta banatu zuen hemen, bilekutan. Bat, Bilabak Atarrabiako zinegotzi bati, eta bertzea berriz orai hilden mediku bat ez dutuko guan orai izena, parlamentario eta konseilari izan dakoa. Eta, berak lapurtu den diru bat, bertze bati eramateko zu transportea duzu, kolaborazioen necesaria erten den hori gertatzen delek, zurire epaitegi batean normalian jaiputzen zaituzte. Hauek ez, hemen ez, nik horretara ez, baina zuk ebatsitako dirua zen nuen. Ze pastu da horrekin, nora ganda, itzuli duzu bere egiazko nausiari? Eta horren erregearen inguruan ez dago bakarrik bere figura edo bere Andre Zalea dela eta horrelako gauzak ez horremen, gizarte hau ez dela demokratikoa, ez duela aski argi azaltzen bertzen aberastasunak edo bertzen dituzten ontasunak ezin dituztela beraiek erabili beretako, ez? Bakotxei errespetatu behar daukana, eta horrela elkarrekin segitu behar dugula, baina ez batzuk ez egin horren semiak edo ez egin nondi sortu direnak, horiek eskubide guztiak dituztela, eta badago bertze gauza bat, eta oraindik arpatzen ez dena, baina edozein egunez agertuko dena, eta da, bidoi bakotxatik, Arabia Sauditik datorren bidoi bakotxatik komisio bat ere kobratzen zuela errege hau, behin-beino gehiotan idatzia izan da, gara erren dut frogatu, bakizu gauza hauek erraten dire, eta, baina erranak balin badira, eta inork ez parimedu horren kontra deus erran, susmoa behintzat hoi da, ez? Eta bertzeatik hor badago animeleko arma trafikoa, eta hor ere, Estatu Espainiarra badago gerra sartzen hor Iraken eta asunto egiten denetan, eta baut beldur ere, seguro, hau ere hortan sortan sartu edela. Osak, ez nago hainbertzek eskatzen non dagoen, baiziken eta guri kendutakoa non dagoen eta ia nola eskuratu behar dugun. Eta hoi da, egin beharreko gai, eta mesedez zueko horrek beharko zuen lehenbiziko gauza, herriari argitu non dagoen, eta gehien bat diru hoi nola ari den diru hoi eskuratzen edo ze lanak edo ze bitarteko jarri behar ditun horiek eskuratzeko. Gai aldatuz, baina jake justizia hitz egin duzun, hemen ere bateragune auziari buruz, ez albisteak izan dira azken asteetan? Bertze gauza bat, eske demokrazia batean gaude. Demokrazia batean hemen kusiz adibidez, ez? Nola erregeak dago jangoiko bezala, gauz guztien gainetik ez. Eta, horrek gertatzen ari da gauza berdina epaileekin. Hori izan dugu Alsasukoa. Ez zagoen deuz, baina 3 urte pastu dituzte barruan. Hor dugu katalanena. Egun batez demokrazia defendatzeagatik herrian orain bertze urtetako kartzela zigorra eman dietena, ez? Eta, hor badugu izan da kasu bat orain non alde batetik isilarazi nahi zuten, baina eta bertze aldetik nola torri den erregearen asuntu hauta, izan dute aukera eta udan ere atra dute bazpena, por si acaso ere orden ere jende oporretan baitago eta gutio enteratzen baitago gauzetaz. Eta zen, niri torri zaitean burura da izbet, Los 5 de Clifford, pelikula bat irlandar batzui buruz, non gazte batzuk torri ziren Irlandatik Londresera, ogibide bila,
Eta, bueno, suerte txarra, atentatu bat izan zen, eta beraiek ere ez zeuden handik urrun, eta, bueno, norbait behar Britaniako poliziak Errua botatzen. bai, eta, bueno, sartu zituen, epaile bat egin zuten, trampeatu zuten, azuten guzia, eta, bueno, man zizten, ez da izan bat urte kartzela, eta abokatua muitu zen, itxuskeria, nahiz, bueno, hoi pasata gero, urteak eta azkenean lortu zuen, demostratzea, bueno, hauek ez zutela zer ikustekorik horrekin. Eta atraz ziren bostak. Gainera bat, Kennedy familikoa zen, hoietariko, preso zeuden hoietariko bat, ez? Eta, bueno, hoixe bera gertatu zaiku hemen, gure etxean, eta negarbidenik horiek denak ezagutzen ditut, haunitz eta ongi. Eta ez dizu baina, ze pastu da? Pastu zen, 5 laun ari zirela, bueno, beste haunitzekin ere, baina buru belarri zirenak, egoera politikoari irtenbide bat bilatu nahirik eta borrok armatuarekin bukatu nahirik, eta lanean buru belarri, eta, bueno, ez zitzaien interesatzen horrelako gauza gertatzea, eta, bueno, atxilotu zuten, Arnaldo Otegi, eta beste lauak, eta artean ere Miren Zabaletan afarra dena, eta, horregin dituzte 6 urte eta 6 urte terdi, eta horregon dire denbora unten denean aurkezteko aukerarik gabe, zerrengatik goik ahalmen hori edo kendu egin zieten. Eta, bueno, erten duzu, nola gerta daiteke persona batzuk sartzea kartzelean 6 urtetarako deus egin gabe? Bueno, nire kasuan ere, nire zigorra izan zen urte terdikoa, eta nik hasi 2 urte egin nituen. Egin beharra baino gehiagora egina, hainbertze jende egon da kartzelean egon beharretzen denboran, eta gure tartean pastu da, eta hemen denek aipatzen, ez, hemen demokrazia dago. Nola erran dezakezue demokrazia badagoela? Prentsaren menean bizi gara, prentsak eta telebistanak egiten gaituzte, nola pentsatu behar dugun erakusten gaituzte, eta hor galdu egiten gara. Zoritxarrez galdu egiten gara, eta durizen zaigu hor erraten dela egia borobila, eta pixket aztertzen dituzu, gertatzen diren gauzak, 6 urte kartzelean, zu badakizu zer den 6 urte kartzelean. 6 urte kartzelean, meka hauen die. Eta baina berdin zai, eta bueno, eta gizartean ere, ez dagoen ez edabide nahikorik leku guztietari iristen dena, eta gaur gauza bat, eta bier berdina, eta etzi berdina erraten dutenek, bat irudi hemen ez dela duz gertatzen. Horai, gamar dute berriz bertze tribunal batera, eskatzera zer gertatzen den horren ordaina. Hemen 5 urtetara berritzatrako da. Eta, bueno, katalanekin berdin, eta ikusi dugu, hemen politena dena den da, hemen niri tokatzen zaidanean gauza da larria, eta bertzi tokatzen zaidan nahi, tontakeri bat, ez? Eta, gero, Podemosekoei orai ari zeizki ematen, ez da ditor, abokatu bat, atradela eta salaketa bat jarri duela, diru kontu, badute hor proiektu bat eta eskuina dago, eskuin muturra dago, orai zorionzu baduelakotz gai bat gobernuaren kontra jateko, ez Podemosen gobernuen kontra jateko, ez? Eta karo, lehenguan, atrada etxenik erran ez, ezke gauz hori Podemosei bakarrik egiten diote eta hau oso gaizki dago, eta karo, erantzun dutela bortza gaizu. Alsasukoa zenean, zuk erran zenuen Guardia Zibilari eman zenion solidaritate guzia. Hora izazi Guardia Zibilaren ganare solidaritate bilazuk, gai honetan. Hemen aski da, ez? Behar dugu, hortaz jendeari bertzaio konbidatu, hausnarketak egitera, pentsatzera, ikustera gauza nola gertatzen diren, azkenean gure buruak ere ematen du askotarako alferkeria pixka gainitzen balin badugu, ez? Eta gure kauz ere pentsatzen eta aztertzen haste balin begara gaiak nola, nondik eta nora doazen. Horretarako, zatuztu, ez? Kontatzeko zure ikuspuntua. Bai, karo, baina norra izan behar dugu oso kritikos. Normalean, edabideak mesede egiten diete edo beraiek erreproduzitu egiten dituzte dirigenteak edo guztiz aldunak erraten dituztenak, ez? Eta bertze egiak, bertze ikuspuntuak, horiek baztertu egiten direte, jendeak ez da potatzen dituelako, ez da enteratzen ere. Zertatu beti saiatu egin behar dugu gauzak aztertu, irakurri, jakin, eta horren ondorioz gero zerbait ere erantzuteko. Eta gero beste gai bat ere ez du beti oso sartuta zabiltzana ez da pentsionistena eta...
Eske, eta erenego gainera batekin ez da baidan. Eske, erran dute, pentsio zure bizitzan ordaindu duzuna eta orain kobratuko duzuna gutiago dela ordaindutakoa orain kobratu beharreko baino. Eta horrengatik kentzen digutela. Polizia batek ze produzitu du bere denbora guztian. Zero patatero, eta hor ze kendu behar dugu pentsioa. Baina sartu dute, Espainiako bankoak zeinek erraten zuen 2009an krisirik etzagoela, pensatu zein listuak ez nolako azterketak egina zituzten. Hemen gure zakurrak ere bazekien krisian geundela, baina Banko Espainiak ez. Ez zegoen oraindik enteratu, gainera nola bere dira autoritatea, zein pordu balimedo ez bada guk erraten dugu takitio. Eta orai berriz agertu dire, kristuin adierazpenak egiten astunten, non erraten duten hoi. Guk ordaindutakoa ez dela nahiko, bueno, dela orai kobratu behar duguna, baina gutiago. Bueno, zuri ze demoni inportzaitzu, zuk zertan zabiltza. Banko de Espainian dabil, nahi duelakoz, seguro pribatuak. Beraiek eta beraien lagunei emango dielakotz aukerak aberasteko, nola gure pensiotik henduta. Hemen jokoan dagoena da, pentsioetan badagoela diru haunitz. Eta bere errandugu behin baino gehiagotan, diru haunitz badagoela. Eta zenbaitzuk nahi dute diru hori berreskuratu. Tartean nor? Pues filantropo handi bat, solidario beti agertu den gizon ikeragarri bat, bueno, ona, eta bueno, bizitza osoa eskaintzen duena gizartearen onurarako. Eta den ezautzen dute, Real Madridko presidentea. Bera entortzen da, residentziak egitera honet. Zertarako? Ebasteko ere. Ebasteko? Porque, claro, nik ordaintzen badut, ni zaintzeko, ni behar dut izen baldintza batzu, minimo batzuk, baina ez du import. Eta hortan gaude. Eta horrekin, orain arte izan da, ez zegoela dirurik. Ez zegoela dirurik, zeren eta bakarrik, Toledoko ituna zukaten tarteko, eta egon da 2 urtez desagertua. Ez zegoelako girorik. Orai berriz behar dute hasi, eta hasi dire, bilera dute, orai datorren hastian edo. Eta zer da oken helburua da, hemen zaharrek kobratzen duten hori, seguru pribatu batean sartzea. Gero beraiek 5 urten buruko desagertaraziko dute eta geldituko dire denarekin edo parte handi batekin, ez? Eta hortan gaude eta hortan segitu behar dugu, eta horrei heldu dire berriz, Gusten baduzu prensa, kusiko duzu nola Toledoko ituna berriz aipatzen hasi dire eta nola edozein egunez, bilera bat izan dute. Hauek nahi dute gure pensioak ordaintzea bakarrik seguridade soziala bitzen duen diruarekin, baina guria, langilena, eta ingurukoena. Poliziena ez, poliziena estatuak ordaintzen du. Eta guk erten dugu, guk polizia bezala, estatutik ordaindu guri. Eta bertze inbertze gauz ordaintzen dituzen moduan, estatu behar ditu, inbertze bete behar ditu, hortako kobratzen ditu zergak, hoie bezala guri ere, ez hemen adibidez badago diferentzia, poliziai bai, txakasore txakurrak ongi zainduak, atxikitu ez daitezen beraiei, beraien, eta horrela gaude, eta berritzen hori torriko zaigu, momentu bat, non oso importante izango da kurso honetan, norako norabide hartzen dugun, eta, politikan, ez? Baina gauza bat ere utzi behar dugu, jendeak, guk ez dugu, nire adineko jendeak ez du problemik pensioekin. Guk pensionak ditugu, gehien bat bertzendako lanien aritu garenak edo, eta gero gastuak ere ez ditugu handiak, errain dut guria 1.080 horrekin bileka eta oso ongi bizitzeko aukera badugu. Baina, zein de problema? Problema da, ez dela bakarrik aski behiziken eta guk ondokoek zen olako egoera pairatzen dituzu. Zerengatik hauek badakite, ez dira heldu, eta Toledoko ituna erabakiko dutenean, kusiko duzu, nola ez diren gain xuxenian horra, eta ez errain dute, a partir de, ez da egin ondik hasita, orduen bai egin dezakego. Baina, zen nahi dute, gure belaunaldian nolapaitere baztertu den zengatik guria ongi dago eta gainera borrokatzen jakin izan du eta esperientzia handia badu, eta guk hortik desagertzekin gure ondokoak orduen izan dituzte zuek izanen dituzue arazoak, zengatik hortik nahi dute eta
Hortik bideratuko nahiko dute reforma, ez? Bueno, pues atzeratu urte bat, 2 urte adina, torrako neurria, baina pixkanaka, pensioi gabe edo pensio murriz batzuekin ustez, ondotik etorriko direne, osea, nik deia egiten diet, hau ikusten, telebista ikusten duten guzti, jakin dezatela, borroka hau beraien onerako dela. Gehien bat, beraien borroka izan beharko lukela naiz eta momentu unten bertze batzuk gaude tartean. Baina beraie beharko zuten hemen buru belarri sartu borroka hontan, beraien eskubideen defentsan. Zerengatik gaur kentzen digutena ez digute bihar itzuliko. Horrengatik gaur lortu behar dugu guri deus eskentzea. Eta ez duen errandatzutena. Ikusi gaituztela indarrean azkeneko urtean, Toledoko ituna besapian sartu dute, ez da non sartu duten, gordetu dute ez, eta horrei heldu dire berriz, berze saiakera bat egitera. Horrengatik, uste dut importantea dela, gai hau ongi jorratzea, eta alik eta leku gehienetan zabaltzea, jakin dezan jendeak gaurko unean zer ari garen jolasten. Eta gehien bat, zuen belaunaldia kontura daiela norat eraman behar zaituzten, zuek ere borrokatzen ez baduzue. Zuekin, Jamarko, arazoekin batera. Hoi nahi dugu. Ez dakit ja, bukatzeko beste gairen bat faltatu izan zaigu. Ez, bueno, zaharrei ikusiz ere, beste arazo handi bat atra da, horrei azkerekuten argitara atra da, eta da residentzien egoera, ez? Behin baino gehiagotan ere aipatu dutzen. Claro, eski azkenean errepikatu egiten gara. Baina, hoi da, zer zahar-etxeak ez ari diren garajeak egiten, eta zu kotxea gordetzeko garajea batean ordaintzen duzun moduan, ordaintzen duzu ere zahar bat utzi eolako etxe batean, eta horrelako gizarte batean, non eskubideak dene badituzte eta eskubideen artean bizi duin bat eramateko bitartekoak beharrezkoa diren, hor dugu arazo bat, eta hori egin behar da. Baina, bihurtu da animeleko negozioa. Lehenguan, izan dire egun batzu zohar artikulu batzuk agertu direna, non, adibidez, konpaini frantsesak dire mundu guztian ari direnak gai hau, merkatu hau nolabait ere kontrolatzen, eta hemen Madrilko presidentea, klaro, kristoin inbertsiorik batrez. Eta gero gainera, diru publikoa eta zaharrek entzen zaiena, kristoin negozioak egiten, baina, klaro, eta negozio egiteko eta diru gehiago irabazteko, nola egiten duzu? Jatekoa murriztu, bero gailua murriztu, dinamizazioan beharko ziren gauzak egiteko hoi kendu, eta horrelako personaje lanian ari direna gutxi ordaindu, eta aldatzen dire egunetik egunera, baina zu hemen personekin gaude, eta persona horiek bizi duin bat izan dute, gelditzen diren egunak edo hilabeteak duintasunez bizi nahi dituzte eta berastasunez, eta horiek zertako ez ditu gauz horiek. Baina guk behar dugu keskatu gure zaharretaz, zerengatik, guria dire, eta eskubide osoa dituzte persona bezala, eta gainera borrokatu dute eta bizitza unten gauz asko ekarri gaituzte eta erakutsi gaituzte, eta hor egon behar dugu. Eta horretarako, lehenguan erregea etorri zenean, ganginen konzentrazio batera hor zizur txikian, eta ikusi dugu hor egiten ari diren astakeria. Ari dire residentzi keragarri bat, 3 pisukoa hor egiten, zoko batean, zoko txopera batean, txopera erreka bazterretan eta humedadea uniz dagoen lekutan ezaten diela, hola, animeleko etxea, eta horietek bakarren batek nahi balimedu kafe bat hartu, beharko du bizitza arriskatu, zerengatik ez dago, irten biderik, ez da zizurra hondir, ez da zizur txikirere. Karretera estu bat, baina kotxea pasteko, besterik gabe, baina nola egin daiteke eske almazen batean, badakizu, non eta garraiolariek sartzen diren beren produktu guztera, gainerako guztiak ez du garrantzirik, ez? Eta horrela, eta, karo, orai, lehenbiziko gauza muitzen hasi behar dugunago da, hemen zaharrek, badutula eskubide guzia bizitza duin eta ez duin aberatz bat eramateko, eta ez aberatza diruz. Aberatza intelektualki, lagun giroki, beste kalitateak landuz eta beste aukerak ere gure ganatuz. Horiek ere denak, osea, badugu lana, pesazu, alde batetik erregea lapurra, eta, hasi behar dugu hemen mozten
lapurretak beste aldetik ikusi dugun bezala, bueno, pues hauek bost atxilotu hauen alde, eta bueno, pues hemen ere muitu egin beharko dugu, eta salatu egunero, eta jende guziari azaldu, jende guzia jakin dezan, zer gertatzen den, pesazu ez da, pastutak hasik informaziorik gabe, nola erregea sartu den, erregea utzi dezatela hitzen edo zein zokotan, berdin zaigu guri. Hoi ez da gure problema, bera ikusiko du, eta gainera, erregeak Forbesen azkeneko informean ematen duenak 2.500 milioi euro baditu nonbait gordeak. Eta hemen polizie dugu berak ebatsitakoa babesteko, bere esku kontzeko. Esazuzu, ze surrealista garen den egoera, polizia daukate hemendik eramana, inbertze 1.000 euro ordaindu behar duguna, eta ez da beren bizitza defendatzeko, ez da bere lapurreta defendatzeko. Berak lapurtutakoa behar dute. Baina zer da hau, zer da hau. Kontradizio guztietan, eta gure jaun handiak, estatua kontrolatzen duten handi horiek dire, gauza hauek egiten dituztenak, SOE, PP. Eta klar, kontu zibili behar dugu hemen ere, politikari guztiak ez. Guztiak ez, SOE eta PP. Eta bakotxea duelaik, ari salatu. Ez hemen denako lan nola baitere dena nahasteko eta duz ez egiteko. Osak, izain dugu urtengoan ere gai pilaka, edo gai berdinaren beste aldeak edo ikusteko aukera, zeren urte hau mugitu izanen da, bertzaldetik, bueno, aipatu ez duguna, gainera ez gara espertuak da koronaviruserare, hor, ez da guztia pastuko den, baina, bueno, ikeatzen hasitire hor gu baino gehiago dakitenek, zeren azkeneko emaitzak oso txarrak omen dire, eta, bueno, gero hau zaharrekin gertatuko dena, erregea ere badu bere garantzia, ez gainera erregeunek, semiak ere, porque semia da tonto. Horrek ez du, bueno, horrekin ez gara inorak aten ara dut, itxura pixkete emateko ez du balio. Ez dut erra nahi, zer nahi badakin behar duenek ez, pixket itxura agertzeko ere ez du maten. Eta, bueno, pues... Komentatuko ditugu orduan, izin dugu aukerak. Konbidetzen manauzu eseurik. Noski badakizu patxi hau, zure etxea. Mila esker, beste behin etortzeagatik. Plazer bat izan da. Aurrengora arte. Vale, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Orain, Leizeak taldeko Simon eta Ainoa ditugu hemen, gurekin. Kaixo, bikote. Kaixo. Zer modu? Ondo, gozazu? Ongi baita ere. Noiz eta nola sortu zen Leizeak taldea? Duela 2 urte, beste neska batekin hasi ginen modu akustiko batean, eta beste izen batekin hasi ginen, Iraiboz. Eta orduan, beste neska batekin ere hasi ginen ja akustikoa eta perkusioarekin, eta orduan esango nuen, bagian zerbait ja ez akustikoa eta ez beste rollo bat holtzaren gainean egitera, motivatu ginen. Eta orduan ja bertan hasi ginen izenak pentsatzen, eta orduan ja bertan Leizeak izena atera zen. Eta gero ja, hori, gurekin zegoen bateria taldea utzi zuen, eta hori baino lehen sartu zen gure abeslaria, eta gero ja, hori, Ainoa ere sartu genuen, hori, ze beste gitarra bat behar genuen, bi egoteko, eta gero ja, azkeneko bateria Iratxe. Nahiko duela gutxi ez, sortu da berez. Bai, hori da, osea... Leizeak, ze urte bat zerbait gehiago? Edo gutxio, ez? Iratxerekin ja? Bueno, bai, Iratxerekin sortu taldea, ez? Ja. Urte bat eta gutxi. Eta gutxi, bai. Ginen solasten, hortaz.
Bai. Eta Iratxe pues hartu zen abendu aldera edo. Bai, Ni sartu bai. nintzen 2 hilabete lehenago. Osea, izan da dena bai, hola. oraintxe. Pim-pam, bai. Bai. Eta zen musika estilo jotzen duzu, Eske hori beti galetzen digute eta da nahiko zaila, ez dakigu nola sailkatu edo gure musika. Normalean esaten dugu rock, ez? Bai, nik uste, konposatze aldera, igual esan dezakegula rock egiten dugula, ez? Eta gero, pues, bertsioen aldera, animatzen gara edo zer gauzaitera, Nik uste, Bai, osea ez gara izten estilo batera. animatuko gineatela. Edo zein Bai. kantu saiatzea, ez? Bai, gutxienez saiatzea, gero Hori da. egiten dugu lagungi do gaizki, gutxienez saiatzea. Eta zerk bereizten dugu leizeak beste edozein taldetik? Zein da zuen bereizgarria edo zer azpimarratuko zenukete? Nik uste konposatzen aldea. Igual ez zauden nirekin, Ez. Ni Zure iritzia. nire iritziz. Uste dut, konposatzen aldea, bera konposatzen dut, eta Irati orain hasi da, Irati abeslaria konposatzen pixkanaka, bertzeak hasiko gara, pixkanaka. Hori da. Eta nik uste edozein tema hartu dezakegula. Bai politikoki solastez, edo ez dakit, edozein emozio solasten, bai haserrea, bai tristura, bai emozio ez dakite. Pixko bat ez garela tema abesti batera. alaiak, hori oraindik horregabe, ez ditugu. Zuen abesti alaiki? Joanen gara. Bai, osea, bete gaudela irekita hortara. Ez itera igual tema batera de, politiko aldera pinga pum. Bai, eta gero ere estiloaren aldetik, ez dakit, ez gara izten bakarrik estilo batera, osea, gure kontzertutan egiten dugu, reggae egiten dugu abestiren bat, gero gian punk edo horretara gerturatzen den gehiago, edo gero ere, lasaiagoak diren abesteak ere egiten ditugu, osea, ez dakit, nahiko anitzak, ez? Direla abestiak. Eta hain talde gaztea izan da, orain justo ez, pandemia honek nola eragin dizue? Nik uste, hasi ginela, ez egin nola esan, malda goiti joaten, pixkanaka goiti, ja sartu nintzen ni, gero sartu zen Iratxeia bukatzeko taldea. Eta nik uste jagon dela, horrelako momentu baten de, kontzertuak ere ateratzen, joaten zarela pixkanaka ezagunagoak egiten, edo... Bai, hori, ezagunagoak, gero atetzen dira gauza gero eta gehiago, gero eta gogo gehiokin, estenatokian ere bai ez daudela erosoago, hori notatzen dugu nitz. Eta justo harrapatu zaitu. Justo harrapatu gaitu ze hor. Eta hori genituen nahiko kontzertu eta guztiak bertan bera. Baina, uste dut ere guretzako ere onuragarria izan dela, ze konposatze aldera ere denbora gehiago izan dugu, ez? Pixkat barrura begiratzeko eta gauzak ateratzeko, orduan alde horretatik... Bai, beti bortu lado positibo esaten dena. Hori da, bai. Orduan, saiatu gara alde batetik bidatera bertzea, ez gara gelditu behar ere ez. Orduan, Orduan aprobetxatu duzue konposatzen jarraitzeko? Bai, eta nahiko abesti atera dira. 3-4 atera dira gutxienez, amaituak, eta gero beste batzuk hor daude. Bertzatu hor... Azten zarela, baina gero ja. Zatozen kontzertuetarako orduan repertorio zabalagoa izango duzu. Bai, gureak. Hori da, zabala baino gehiago gureak. Hola atzara ere egon behar begiratzen abertze abesti egin dezak, egon pixkat animatu, jartzen ziozu zureak eta jazta. Eta konfinatuta egon bitartean egin zenuten horrela zerbait berezia, ez zenbait taldek nola egin zuten? Bai, erronka bat egin zen eta gustora egon ginen hori egiten, beste taldeak ezagutzen ere oso tresna aberazgarria izan zen. Baliabide polita. Bai. Hori ezagutzeko. Bai, hasieran gaina izan zen, segura gakizuela erronka hortaz. Hasi zen Iruñerri aldera, eta gero bai zabaldu zela Nafarrora, bai. Eta izan zen Baizeraren taldeko... Bai. Kantu bat bertsionatu zenuten. Bai? Ez, Baizera taldearen iniziatiba. Hori iniziatiba izan zela, hori da. Eta zuek zein kantu bertsionatu zenuten? Sorkariren utxune abestia, zen genuen.
Osea, egia da, taldeak egin zutena da bere estilora ja eraman, baina guk oraindik ez daukagun oso definituta, bere estiloa egin genuen nahiko altzekoa, osea, ja berez zena, baina normalean lotzen zaigu ez, abesti lasaiago batzuetara egitera eta abesti hori zen pixka bat gaineragoa eta esango nuen, egingo dugu nahiko antzekoa, baina gure esentzia edo hori mantenduz. Eta entzaiatzeko nola egiten zenuten? Ez dugu entzaiatzen. Ez genuen ensaiatu, keba. Zio bakoitza bere itxin minio. Gainera, ez dakit, nahiko mobiletan geuden, ikasketekin nahiko loturik eta orduan, esango nuen, pixka bat utziko dugu, bai erronkarekin, bai nahiko ordu sartu genituela. Ja, pentsatu genuela, gaudela konfinatua, hartu behar dugu relax pixko, bakoitza itxean egitea, de relax zerbait. Hori. Eta adibidez egun bukatu hartzen TFG-ko... Bai, maitu behar nuen TFG eta ongi, etorri zitzaidan. Bai. Genuen kontzertu bat justo, EPEaren amaieran eta justo hor kontzertu bat eta ni plan boazakit ongi iritsiko nahi zen. Baina... Aurkitu behar da, lado positibo. Garako edo udazkenerako lortu duzue mantentzea kontzerturen bat, ala zerbait duzue planifikatuta? Ostiral honetan, bakarrik. Ostiral honetan. Zer duzue ostiral honetan? Bai, jotzen dugu geltokin, autobuseko estazio zarran. Eta dira egiten movida politak. Ostiralero kontzerturen bat, akustiko. Nola ez, bere distantzia hartu dena. Hori eseriak eta... Eta gero, joanen gara disfrutatu dugun bezala, eta gero ez dakik hurrengoa izango den. Gogoak izango dituzu, Bai. Bai, noiz jotzen du, 8 terditan, uste dut. Eta joko dituzue kantu berriak, konposatu dituzunak orain, gara bat, ez? Berria bat. Eta... Hola, gehien hasi garena eta gehien... Ja, ongi daukaguna, ze bestera pixkat kaos oraindik. Bai. Bat bai joanen dela. Eta orain momentu honetan, zertan zabiltzate lanean edo zein da zuen helburua? Duela gutxi grabatu genuen abesti bat, eta hori hor dago prozesuan kaleratzeko. Eta gero, gauza da hori guk nahi genuela, pixka bat dirua irabazi, diskaia zerbait grabatzeko fisikoki, baina hori egin behar genuen kontzertuetan ateratzen genuen diruarekin, eta orduan ez dakit entzatuta geneukan agian kamisetak ateratzea, baina hor dago gure ideia. Dugu hor ideia da. Eta pentsatu behar dugu pixka diseinua nola egin, baina... Zerbait ginen dugu nik usteateko dugula. Baina da politxera bat kaleratu alizatea. Bai, hori zen helburua nik uste hasieratik. Bai, hasieratik, bai. Baina jendeak zure musika entzuteko kontzertura iritsi baino lehen. Baina, bueno. Hori atzeratu da, ez? Pixka bat guztia. Bai. Baina hori dena atzeratzen zaizu, ez da zoiik oain gertu duzun proiektu txotxiki horieko pixkanak edozazenak ja atzeratzen direla baizik eta horiek atzeratzen dire eta ja urrunxego duzun proiektu horiek ja gehiago atzeratzen dira. Baina, aiatuko gara. Horrek ez du desanimatzen. Keba. Ez, keba. Segitu behar dugu lanean eta jazta. Hori, eta besti gehiago sartzeko denborare daukagu. Bai, hori da, eta gero konposatzeko duguna bestiai bertze buelta emateko. Hori da, bai. Ze buelta eman behar zaie, buelta eman behar zaie. Bate bat, bai. Eta orokorrean, pandemia honek nola uste duzue eragin diola musikaren munduari? Eske uste dugu talde desberdinak eta jende desberdinak modu desberdin batean antolatzen direla. Orduan, horren arabera desberdin uste dut eragiten duela pandemiak, ez dakit, ez? Ja, bai. Eta gero nahiko nuen zerbait gehitu horri. Musika aldean solasten dugunean ez, solasten dugunitz taldeago, estenatoki batean dauden taldei buruz, eta ez gara kontuatzen bai atzean daudela teknikari horiek edo hortan lanean dabiltzanak, eta inoiz ez direla kontzertaterako haien hori, eskuritik. Así que, sin más, komentatu haiek ere bai, badutela momentu oso larria,
ni bat jozela lagun pare batzuk nahiko larri dabitzatenak, dire borrokatzen pixko eskubide batengatik edo laguntza batengatik edo, eta badirela familiak hortan bizi direnak, así que, bueno, gauza, hori da ondorio latza. Azken fina gure taldeari, ni solastu bat du gure taldeari. Bueno, ez duzu ingresorik ez, baina, bueno, ni eguneko ogia ez dut horrengatik eskuratzen, baina, bueno, teknikari horiek hori da. Baina beti daude hirugarren plano batean, eta uste dut ez dela momentu ere ez hirugarren plano hortan egoteko. Eta, bueno, sin más. Eta uste duzu gero, egoera normaltzean eta berriz kontzertuak egiten hasten direnean, nolabait egoera desberdina izango dela, gauzak aldatuko direla. Agian guztak jendearen ohiturak ala kontzertuak bizitzeko modua ezakit. Maskarien arabera, osea, maskariak erabiltzea, ezakit. Igual dena ez, maskaria. Pero nola izango den, itzulera. Eske batek daki. Bueno, orain, osea, itzulera izaten ari da pixka bat akustikoagoa, orain, baina, osea, etorkizunean ez dakit nola izango den. Gero guztiz bueltatzen zarenan, izan dezakezu bi bide nire ustez. Segitzen duzu, ez dakit nola esan, movida honetan maskaria, bere distantzia, eskuko krema hori, desinfektante eta hori, bukatzen daia pandemia, hor dago koronavirusa jatetzen da hasi nu mundo. Ez da dagoena ongi eta bultatzen gara lehengora, zerbait intermedio, eskizakit. Holako eskizakit, eskizakit daia ikusiko dugu mendik. Urte batera, holako esea. Horreintxe bertan ezin duzu planifikatu etorkizunera, osea da, epe motzera, ze ez dakizu zer nolako egoera egongo den momentu horretan. Duzueko orain ostiraleko kontzertuan zentratuta, Bai, bertan. Ja, hori, kontzertua ondo ateratzea, disfrutatzea sobre todo hori. Hori beti disfrutatzea eta disfrutaraztea. Hori. Eta gero gehiago ateratzen diren, ez? Bai, osea, guri pena ematen digu, ze guk disfrutatzen dugu gehiago holtza baten gainean, modu kainerago batean bateriarekin eta gitarrakin. Eta eski justo, osea, gu gainera, Ainoak ere hasi zen modu akustikoan, eta orduan modu akustikotik etortzen zarenean, ja ez dut modu akustikoan itzuli nahi. Osea, bai, momentu batzuetan bai, baina bai, ezakit, gogo gehiago daukazula beste modu batean egitera. Bueno, hitz egiten pixkat nik pertsonakia. Bai, hori egia da. Gaina igotzen zarean holtza batera, zaude hor jotzen zu gustora. Bai, eta jendea dantzatzen, eski orain eserita, como... Apa. Bai, baina, bueno, bultatuko gara, gaina gaude ostingo gukin ikuste, jotzeko pixkat, onkesa akustiko. Bai, orain bai. Jotzeko pixko bat, eta... Eskertuko da ez, hori ere nahi bai, kentzeko morrina hori gelditzen zarena konfinamendu den, gaur jo bar genuen, no seke... Ja. Nio, kentzen dut hori eta ja... Eta joten diren pixka bat gehiago... Bai, hori da. Eta bestela badiska lantzen, ez? Arituko zari? Bai, atetzen badira bai landuko dugu. Ez dakit ja bukatzeko mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuekin, edo zerbait gelditu den ez duguna esan eta gaitu nahiko. Ez dakit. Ja, esan dugu guztia. Hori, jendea animatzea eta gauzak kaleatzen ditugunean jendea animatzera ere entzutera, ez? Eta aukera bat ematera ere. Ateko ditugula, ja laiztean, bestitxo bat ateko dugula, eta kamiseta, espero ere bai. Hori. Igual hemen gaude miluzeakin minio. Ja, bai, pixka bat bai, Gero igual ez dugu minio. Gustatuko litzei guke, bai. Bueno, bati egungo gara orduan, lehizteak taldearen. Bai. Familia esker. Zue, gomendatzari. Eta ongi segi. Igual. Berdin. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota.
arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Leizeak taldearen Marabillas kantuarekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Txiki bat atera zen Iruñeko bihotzean. Txikia zen baina bazituen lurpean sustrai sendoa. Landarea azten hasi zen zuhaitz behortu arte. Hostoak, fruituak, loreak denetarik hasi zen ematen. Hostoak, harimak berotzeko loreak mundu goibela irribarrez betetzeko fruituak goze direnak asetzeko. Maravillas, maravillas, florecita de Navarreria. Saiatu ziren itzaltzen zure kolore guztiak. Maravillas, maravillas. Lurperatu nahi gintuzten baina haziak garela ahaztu zuten. Zuhaitzari adarrak moztu, targiak kendu zioten. Orain bere adar berriak dira sendota handiak. Ez dago munduan bere beltzik. Gandatutakoa suntsituko duenik. Haizea gure alde dugulako gure indarra zabaltzeko oinarriak gogo. Finkatzeko maravillas, maravillas, florecita de Navarreria. Saiatu ziren itzaltzen zure kolore guztiak. Maravillas, maravillas. Lurperatu nahi gintuzten baina haziak garela. Maravillas, maravillas. Lurperatu nahi